Uztailako 24 asteazkena da eta gaur hainbat herrietan jaiak hasi dira. Gu gaur Garesera etorri gara bertako jaiak ikustatzera. Bertan gaur riau eta bestelako enkintza eta aktibitateak egongo dira kaletatik eta guk hor egongo gara pixkat ere bertakoa ikusten eta bertako norbait ikusten baldin badugu elkarrizketaren bat egiteko. Bueno, Anerekin gaude eta komentatu diguten bezala, Anek gaurko txupinazoa jaurtu egin du, Ane? Zer dela eta izan duzu hori hau? Bai, bueno, nik beste pertsona batekin jaurtu dut txupinazoa, udalak erabaki zuen AEKak botatzea txupinazoa, herritarrek proposatuta, eta bota dut txupinazoa lehenengo arduradunetako batekin. Eta, ore asko, ilusio asko, pozgarritasuna eta oso polita izan da. Nola ikusi duzu zure burua balkoietik txupinazoa jaurtitzen? Urduritasuna, lasaitasuna ere aldi berean, ez dakit, ez? Bizkat hor emozioen asketa bat izan da, baina oso polita izan da, azkenean Garesen elkarre ezagutzen dugu guztiok, eta oso polita izan da jendea hor ikustea zure txupinazoaren zain, hor gogoekin AEKak botatzeko eta oso ilusionatua. Eta gaurko egunerako zer plan daukazu festen hasiera honetarako? Ja bota dugu txupinazoa, ja kuadrilarekin pote batzuk hartu eta egunaz gozatu, orain riau daukagu aurretik, orduan disfrutatu eta euskaraz gozatu ere jaietan. Eta datozen egunetan ere euskaraz gozatu, dauden ekitaldiekin ere gozatu eta oso ongi pasa. Jaitz, zoriontsuak opa dizugu eta oso ongi pasatzea. Eskerrik asko. Ni esker. Kuadrillatxo bat aurkitu dugu hemen eta ikusten dugunez irrikitan daude hitz egiteko. Kuadrilla, zer mozaz izarete Garezko jaiak? Oso ongi! Bai, gusturaz, lagunekin eta bar. Eta gaurko ze plan daukazuten gaurako adibidez? Orain riau eta gauean etorriko da trikidantze edo. Eta Garezko lagunekin egotea. Eta era daltzatuko dugu eta beranduago zuko toroa. Zezena. Bai, zezena. Zeren zuzkoa hori. Eta hori lagunekin egin. Lagurengo honetarako plana ere hemen ere egotea da, bazkaltzea, jaiaz pasatzea. Bazkaltzea eta ongi pasatzea. Lagunekin, familiakin eta denok guztura. Eskerrik asko! Ez dira egun asko jaiaz gozatzeko edo gutxi egitez ezkizu? Oso Gutxi. Aste motza izaten da, bai. Bizkat gehiago. Behar dugu bai. Izango. Bakarrik oso gutxi da. Kaixo. Kuadrilla, espero dugu oso ongi pasatzea eta jaietaz gozatzea. Berdin. Beste kuadrillatxo bat aurkitu dugu, hemen badirudi korrontxo bat sortu dugula, baina kuesti dugu. Kuadrilla, zer mozaz izaiten jaiak? Oso ondo! Ilusioarekin? Hombre, asko! Ilusio asko!
ikusten duzuenez nire atzean, giroa oso alaia dago, jendea oso alai dabil dantzatzen eta bustitzen, gu ez gara trebitzen bertaratzera, ez gara busti nahi eta kamera hortartea daukagu, hala ere, giroa paregabea da eta espero dugu horrela jarraitzea eta gu ere, hemendik egon gara giroa ikusten. Gareseko alkatea aurkitu dugu hemen ere festetan, nola ez, Oian, zer moduz hasi dira festak? Bueno, oso ondo, emozionaturik, jendea gogoekin, primeran. Ikusten dugunez hor jendea bizkate alaia dago, ezta? Bai, lehenengo eguna izanik eta orain riau da, udala eta jendearen arteko elkartasuna adierazteko eguna eta benetan egun polita. Zer moduz ikusi duzue aurtengo programazioa festetarako? Bueno, gutxi gora bera urte guztietan egiten dugunaren antzekoa da, baina jendeari gustatzen zaio, jendea parte hartu du programaren sormenaren eta bueno, oso ondo. Eta hurrengo egunetan nola biziko duzu zuk festa? Bueno, ni lasai hartu behar, izango ditut nire egunak, azkenengo eguna izango da bai alkatearen eguna, baina bueno, beste guztietan azkenean lan egin behar, da poliki, baina jende guztia ondo pasa dezala. Espero dugu oso ongi pasatzea, Oian, eta jaizoritzuak izatea. Bai, venga, mila esker. Gaztetxoko herria bat aurkitu dugu hemen, eta festetan gozatzen ari dela ikusten dugu. Zer moduz ari zarete bizitzen festak, aber? Oso ongi. Oso ongi. Zer gozatxe egin dituzue gaur adibidez? Pues joan gara riau, queda hemen, queda como una Txaranga bat bezalakoa eta gero izan da txupinazo bat. Eta orain, jai egun honetarako zer egingo duzute? Afaldu... Zer? Gara autiko kotxetera eta jolastuko dugu jolasetan. Eta gero gauean luze egongo zarete edo gurasuek ez dizute uste hainbeste geratzea? Niri bat arte. Bai. Hirurak arte. Bueno, ikusten dugunez, orain ere hasi zarete ikusten nola joten diren jaiak gero ez da gehiago, ezta? Bai. Eta pasaden urtean egon nintzen 12 arte edo horrela. Eta hurrengo egunetan zer egingo duzute adibidez? Behiak ikusi edo... Beak ikusi eta eman herritik buelta bat. Eta barraketara joan. Nola, ez dakit nola esan, baina deitzen dela Grand Prix eta mutilak disfrazatzen dute eta egiten dute hor plazan bakilekin jolasak. Eta agurtuko duzue Xaloa Telebista? Venga, jazu duzue. Agur, Xaloa! Agur, Xaloa! Beste bikote bat aurkitu dugu hemen, bine eskatza dira, eta jaietan ere ari zarete hemen gozatzen, ezta? Zer modu zer dira jaiak honen arte? Oso ongi. Zer gain gauzen egin dituzute gaurko egunerako adibidez? Gaur orain joango gara izozki bat hartzera eta gero jolastera eta rau. Oso interesgarria da, ez? Bai. Eta gero afaltzeko plana daukazute? Bai, joango gara etxetik eta hartuko dugu bokata bat. Eta hurrengo egunetan zer intentzio daukazute adibidez? Berdina eta ongi pasa. Barraketarak eta hori. Bai, zer daude barraketan adibidez? Pepito Grillo eta hori. Eta zuretzat zein da gustukoena barraketako atrakzioetan? Saltoarenak. Bai. Eta egunik daukazute hor zuentzate interesgarriena dela? Egun bat
bat jende guztia disfrazatzen dela eta gero sorteo bat egiten dugu nork irabazten du. Eta parte hartuko duzute? Guk zergaiti bakarrik dira ondientzako. Bueno, baina ondian zaretenean segurazki apuntatuko zaretela, ezta? Bai. Agurtuko duzu Xaloa Telebista guretzat? Bai. Agur Xaloa. Agur. Silvia pizka kontu daukagu ere, baina, bueno, lasai Silvia, zeren galderatxoak oso gazak izango dira. A ber, bete gozu, zer goz hasi dituzu aurtengo jaiak? Oso pozik, oso ongi, eta disfrutatzen atope. Gaurko egun adibidez, zer egin duzu? Gaur, txupinazora joan, nire umetxoarekin egon, eta familiarekin bazkaldu, eta orain reurrauera etorri. Eta gero, faltzeko intentzio kasu? Bueno, bai, baina familiarekin, ze umetxo txiki bat daukat gaur, osea, Claro, jaiak beste modu baten erabiltzen dira. Bai, lasaiago. Horrengo gunetan adibidez, ere honako plana daukazute agenda? Belletara joan, barraketara, zerbait hartzera, tabernetara, plazatako dantzara, bai. Eta zure txikiak nola bizitzen nahi dira dere lehenengo jaiak hau? Oso pozik, bai, disfrutatzen atope, bai. Ikustu duzu igual parranda kutsu bat aukala hor odolean? Bai, nire umetxoa bai. Musikarekin ja badago, oso ongi, Bueno, Silvia, oso ondo pasatzea espero dugu, jaietan pasatzea, eta
beste egune batetan ere elkartuko gara. Vale, eskerrik asko. Mila esker. A ber, bikote, konte guzue, zer moduz ari zarete aurtengo jaiak? Bai, primeran ni Bilbokoa naiz eta hemen bizi naiz, orain dela 2 urte eta urtero primeran. Egun honena gainera gaur. Koderiarekin egongo izan zara, seguraski, ezta? Bai. Bateko hemen Garezko festak hoberenak dira. Honenak dira, bai. Etorri behar zarete Garezko festetara. No, Ane eta Maitenerekin gaude, bi gaztetxo hemengoak herrikoak zarete, adibidez? Zer? Hemengoak zarete? Ez. Bueno, bera Arellano eta nik Bilbokona. Eta zer dela eta etorri zarete gaur jaietara? Zer, hemen daude gure primak eta pasatzera ondo etorri dugu. Adibidez, barraketara joango zarete bihar edo gaur? Bai, Eta bertan zein da zure barraka gogokoena? nirentzat guztiak. Bai, Eta egun hauetan zehaz zer egingo duzute adibidez? ez dakit. Posiduko da, ezta? Baina momentu zein izan da zure momenturik gustokoena? Guztia. Ziak, Nirea orain. orain, aurreagoarekin dantzatzen? Eta txupinazua zer moizen joan da? Ongi. Bai, asko dantzatu zuten txupinazoan? Bueno, Bueno, ez? Eta jendea nola ikusi duzu txupinazoan? Oso laia? bai, Eta gurasoekin jatzuko duzute gaur, adibidez? bai. Bai. Eta hurrengo egunetan, adibidez, zer? Bazkaldu, dantzatu, Bai. Ere, jaia zozatu, ezta? bai. Bueno, bikote, espero dugu oso ongi pasatzea, ezta? Hemen duzu agur bat telebistari? Agur. A ber, Xeina, konte guzu, zer moduz izara pasatzen gaurko egunean? Ongi. Oso ongi? Txupinazoan egon zara? Bai, eta nola ikusi duzu txupinazoa gaurko egunean? Hemen. Bai, eta orain musikarekin dantzatzen ari zara pixka bat? Bai, eta adibidez barraketara juteko intentzia daukazu? Ez ezkizu barraka gustatzen? Eta zer gustatzen zaizu jaietan, adibidez? Giganteak. Giganteak, bai, ikusiko dituzu? Noiz aterako dira giganteak, bihar? Bai, eta zein da zure giganteriko gogokoena? Braulia. Holandia? Eta argazka aterako duzu berarekin? Bai, ez da, eta pixkat ere dantzatuko duzu. Eta gaurko da egunerako adibidez afariren bat daukazu? Bai, gurasoekin adibidez? Eta jaiak nola ikusten dituzu gurasoekin? Hobeto gurasoekin edo lagunekin? Lagunekin. Lagunekin? Eta gurasoekin guztien dizute pixkat lagunekin ateratzen? Bai? Bueno, Sheila, egingo dizu agur pixka agur telebistari? Aitorrekin gaude, Aitor hemen jaietan pilpilean dabil. Aitor, zer moduz ari zara jai hauetan? Ba ongi, orain arte lasai, zeren egin dut txanda taberna batean, eta bueno, oraindik nahiko moderatua. Baina gero ez dakit, euskalo. Gero afari daukazute adibidez? Ba, gaur ez dugu egiten ez afaldu, ez gozaldu, bakarrik amaiketako hartu, eta horrekin, ba, egun osorako, aurrera. Eta listo. Eta hurrengo egunetan, adibidez, zein izango da zuen plana? Gaur gero joango gara txondetara, dagoela bastardiz taldea, oso talde ona, eta gero hori bukatzen denean, ba, enparantxara, trago batzuk hartzera, eta ez dakigu noiz arte. Eta hurrengo egunetako jaiak nola ikusten dituzu? Ba, aurten justo, nola, bihar den osteguna, ostirala larun bata, dena aldi berean egingo dugu, oza, gelditu gabe. Gero jaztelenean eta ez dakigu zer egingo dugu, baina, bueno. Zuretzat jai hauetan badago momentiko horik edo momentu berezirik? Bai, berez asko gustatzen zait aurreu orain izan dela, eta gero azken egunekoa gustatzen zait, azken eguna izan da eta erretzen dugu azken kartutxoa edo eta tope. Eta ostirala.
Eta larunbata adibidez egun potentea da? Bai, oso nire ustez jendetza dago, beraz gustatzen zai gehiago ostirala, ez da gaulako hainbeste jende, eta gero, bueno, bai, batez ere asteburua ona da. Etor, oso ongi pasatzea espero dugu eta jaietaz gozatzea. Bale, mila esker, berdin.
Anaia, zer moduz doazte gaurko jaiak? Ondo. Zer egin duzu gaur? Kale jira bat eta gero egin dantza asko. Lehenengo ikusi dut zupinazoa eta gero egon da esperaekin jaten. Da, gero gauean zeo zer egiteko asmo daukazute? Bai. Eta zer egingo duzu adibidez? Erosiko ditugu gauzak. Eta barraketara joango zarete? Beste egun batean. Eta barraketan adibidez zein da zuen atrakziorik gogokoena? Saltamontes. Bai, eta bertan egoteko intentzia daukazute? Bai. Eta horrengo egunetan familiarekin egongo zarete bazkaltzen, afaltzen eta hori guztia? Bai. Eta zer moduz ikusten dutuzete aurtengo jaiak? Ondo egongo dira edo beste urteetan hobeto egon dira? Beste urteetan hobeago egongo dira. Eta amaitzeko agurtuko duzu Xalo Telebista? Estango digo agur Xalo Telebistari? Bai. Agur. Gu gaurko hemen amaitu dugu, baina jaia jarraitzen du egunetan, asteburuan zehar hemen egongo dira bertakoak jaietaz gozatzen, handik ere entzuten den bezala aurrera jarraitzen du, ez da gelditu, eta jaiek aurrera egingo dute. Gaurko amaitu dugu, eta beste hurrengo batean ere hemen egongo gara.